Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Zenide maiteok gaur Elizan San Buenaventura gotzaina eta Eliz irakaslea dugu. Bere bitartekaritza eskatzen diogu eta lagun gaitzala guri ere Elizak dituen legeak, Elizak dituen aginduak ondo ulertzen eta barneratzen. Boix eskatzen diogu eta eskatzen diogu baita ere presta ezagula geure bihotza, geure anima, geure Eukaristi honetan parte hartu alizeteko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Jainkoal guztiduna, egizu Buenaventura gotzain santuak, zerurako jaiotzea ospatzen dugunok, haren irakaspen argitsuaz balia gaitezela, eta haren maitasun gartsuari jarrai dezaigula beti. Zurezme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta rege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Isaias profetaren liburutik. Entzun jaunaren mintzoa, Sodomaren antzeko agintariok. Aditu gure jainkoaren irakaspena, Gomorrakoaren antzeko herri horrek. Zertako ditut nik zuen amaigabeko sakrifizioak, leporaino nago, aharien erre opariez eta zekor gizenez gantzaz. Naskatua nago zekor bildotz eta akerren odolaz. Nork eskatzen dizue horrelakorik, nire tenpluko atariak igaro eta nire aurrera zatoztenean? Ez ekarri gehiago opari utzalik, iguingarri zait intzentsuaren lurrina, hilberri jaiak, larun batak, batzarrak, ezin ditut jasan ospakizunok gaiztakeriarekin batera. Biziki gorroto ditut zuen hilberri jaiak eta festak, nekagarri zaizkit eta eraman ezinak. Zuek otoitzerako eskuak altxatzean, bestaldera begira jartzen naiz. Naiz eta zuek otoitz eta otoitz jardun, ez dizuet entzuten, eskuak odolez beteak baitituzue. Garbi zaitezte, garbitu, kendu nere begien aurretik zuen egintza gaiztoak. Utzi oker egiteari, ikasi on egiten, bila ezazue zuzen bidea, lagundu zapalduei, egin justizia umezurtzei, defendatu alargunak. Jaunak esana. Zuzen dabilenari diot jainkoaren salbamena erakusten. Zuzen dabilenari diot jainkoaren salbamena erakusten. Ez zaitu salatzen zeure sakrifizioengatik, zure erreopariak aurrean ditut beti, baina ez dut hartuko zure ukuiluko zekorrik, ez zure eskortako akerrik.
Zuzen dabilenari diot, jainkoaren salbamena erakusten. Nola ipaditzakezu nere arauak, eta nere ituna ahotan hartu, nere zentzabideari gorroto badiozu, eta nere hitzei bizkarra ematen. Zuzen dabilenari diot, jainkoaren salbamena erakusten. Zuk horiek egin eta ni isildu, zu bezalakoa naizela uste alduzu. Salatu egingo zaitut, aurpegira botako dena. Zuzen dabilenari diot, jainkoaren salbamena erakusten. Ezkerronezko oparia eskaintzen didanak, horrek ematen dit aintza. Onbideratzen denari, erakutsiko diot neure salbamena. Zuzen dabilenari diot, jainkoaren salbamena erakusten. Aleluia, aleluia, aleluia. Zorionekoak zuzentasunagatik erasoa jasaten dutenak, berak baitute, berena baitute, jainkoaren erreinua. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa, San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek esan zien apostoluei. Ez uste izan munduari bakea etortzera etorrian izenik. Bakea ez, baizik eta banaketa ekartzera etorrian naiz. Bai, semea itagandik banatzera etorri naiz. Alaba, amagandik eta erragina amaginarrebanagandik banatzera. Eta nor bere etxekoak izango ditu etxai. Ama, barkau, aita naiz ama, ni baino maiteago duena ez da niretzat gai. Semea naiz alaba, ni baino maiteago duena ez da niretzat gai. Bere gurutzea hartu eta jarraitzen ez didana ez da niretzat gai. Bere biziaren jabe izan nahian dabilenak galdu egingo du. Bere bizian igatik galtzen duena ordea, eskuratu egingo du. Zuek onartzen zaituztetenak nik onartzen hau, eta ni onartzen hauenak bidali nauena onartzen du. Profeta bat, profeta delako onartzen duenak, profetari zortzaion saria izango du. Eta pertsona zuzen bat zuzena delako onartzen duenak pertsona zuzenari zortzaion saria izango du. Eta txiki hauetako bati niri ikaslea delako baso ur bat fresko besterik ez bada ere ematen diona, benetan diozuet ez dela saririk gabe geldituko. 12 ikaslei argibide hauek ematen amaitu zuenean, joan egintzen Jesus handik. Herrietan irakastera, eta mezua hots egitera. Jaunak, esana? Bakea ez, baizik eta banaketa ekartzea etorria naiz. 80. hamarkadan gutxi gora bera, Televisión Espainolak lehenengo kateak sortuzun pelikula bat. Neretzat oso eder, neretzat, Izenburua du, igual akaso ikusita daukazue. El Bola. Protagonista nagusile Juan Jose Ballesta da. Hau txikile da, eta bi seme zituzten, eta anaizarrena
hil intzan, Madridekoak ziran familio, eta urteurrena ospatzea juntzien Eliza, eta elizkizuna bukauta gero, ate, ama eta seme txikile, Elbola otzaiten diote, otzaite zioten beti eskuen bolatxo bat zuelako, metalesko bolatxo bat zuelako, horregatik, Etxera joaten dira. Eta ume hau 8, 9, marramaika urte edukiko zitun, eta bazkaltzen dute, eta arratzaldian laguntxo bat, elbola honen laguntxo bat, etortzen zaio, galdetzea erten berralduen, leheno mobileik eta etzeon, eta etxeta jutezan, timbriejo, eta jetxi berraldezu, bazen kalea. Irikitzen dio elbola honek, eta ataien gelditzen die elkarrizketan. Eta barrutik, aitzen da, atei aitzezako, holaxe, adentro o afuera, pero en el medio no. Eta elbola honek badaki aien karakter hori, karakter handiko pertsona zan, eta ikusten da pelikulan noiz joi egiten diola, baina gustua dao, umiekin, bere lagunekin barkau hitz egiten, eta berriz. Entras o sales, pero en el medio, no. Eta halako baten, segitzen du umetxue berie lagunekin, halako baten aite jaikitzen da, hartzen du umetxori, zartzen du barroa, izten du atie, eta sekulako bronka eroritzen zaio, eta beste laguna dana hitzen du kanpotik, ez da? Dentro o fuera, pero en el medio no. O entras o sales, pero en el medio no. Qué malo es estar en el medio. Porque ponerse en el medio hace que los que están adentro sufran y los que están fuera también. Vamos a imaginarnos que estamos en un bar, en donde han dejado una puerta abierta y hay corriente. Todo el mundo se queja. La puerta está entreabierta, entra la corriente y todo el mundo está a disgusto. O adentro o fuera, pero la puerta cerrada. Jesucristo nos dice lo mismo en este Evangelio. No ha venido a traer la paz, a que todos estemos a gusto, que todos... No ha venido a que estemos entre medias aguas. Un día católico, otro día no católico. Un día estoy bien, rezo, otro día no estoy bien, no me apetece, no rezo. Un día tengo a Dios como Padre y otro día tengo a Dios como enemigo. Un día tengo una conciencia buena, otro día me da absolutamente igual lo que diga mi conciencia. O A o B, pero en el medio no. Y el Papa siempre dice lo mismo. No hay que ser templados. El café o tiene que estar caliente o tiene que estar frío. Pero si está templado se le quita el sabor. Y a nuestra vida, si estamos templados, se nos quita el sabor. Nosotros no estamos para estar templados, porque se nos quita el sabor, no damos gusto. Imaginar que hoy vais al supermercado y compráis sal, y que esa sal no sala aquel alimento al cual le echáis. Podéis echar todos los kilos, que no tiene sustancia. Podemos juntarnos todos cristianos
que estamos en el medio, que no vamos a hacer nada. No, como la sal. Nos podemos juntar kilos y kilos, toneladas y miles y millones de personas que estamos en el medio. No vamos a hacer nada. Ni para un lado, ni para el otro. O entras o sales, pero en el medio no. Y Jesucristo hoy eso nos dice, que te quiere dentro. Dentro no de su iglesia, que también, sino dentro de su vida. Quiere que tú la acojas también en tu vida. No quiere estar hoy sí, mañana no. Quiere estar para siempre, porque Él cuenta contigo para siempre. Por lo tanto, nuestra respuesta no puede ser entreabierta, sino que tiene que ser o le cierras con todas las consecuencias o le abres con todas las consecuencias. Pues hoy os animo a que le abráis la vida a Jesucristo, que le abráis vuestro corazón, que merece la pena, que un corazón abierto y herido por estar abierto es la mejor ofrenda, el mejor regalo que le podemos ofrecer a Jesucristo. El Papa lo decía, el corazón tienes que estar lleno de heridas, porque quiere decir que el corazón lleno de heridas es un corazón entregado. Un corazón perfecto es un corazón que se ha guardado, que no ha hecho nada, que solo se ha mirado para sí, para estar bien él mismo. Nosotros abogamos y pedimos que nuestro corazón esté con heridas sanadas, que Él nos lo sana, pero que esas heridas sean heridas porque nos entregamos a los demás, porque nos entregamos a Jesucristo mismo, porque nos entregamos a los necesitados. Pues hoy le decimos eso al Señor, que nos dé la gracia de entrar, y en el medio, nunca. Jesusen izenea bildurik gaudelarik, egin dezaizkigun eskariak uste honez jainkoa aitari. Geure Elizbarrutiko elkartearen alde, geure gotzaien alde eta Elizbarrutiko pastoral lana bultzatzen dutenen alde, egin dezagula denok argi geure eginkizuna bete dezagun. Eska dezaigun jaunari. Lanik ez dutenen alde, denen eskubideak eta beharra kontuan izanik, eskein dezaietela gizarte honek denei lanerako aukera. Eska dezaiegun jaunari. Arrantzale eta itxas gizonen alde. Beren lan gogorreta suma dezatela jangoikoaren laguntza eta bizi dezatela beren artean elkartasuna. Eska dezaiegun jaunari. Elkarrekin eukaristia ospatzen dugun alde. Lagun dezaigula zenide arteko batasunak bizitzen. Eska dezaiegun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bedeinkatu azu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orainekare zugun hogi hau, lurra indarrak eta gizak ere lanak sortua, hau sengo zaigu, betiko zorenaren hogi. Bedeinkatu azu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orainekare zugun ardo hau, matxonda indarrak eta gizak ere lanak sortua, hau sengo zaigu, betiko zorenaren edari. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Elizazuaren oparia jangoikoari eskintzerakoan. Begira jauna otoitzean ari den Elizaren doaiei, eta egizu horiek hartuko dituzten fedeunak, gero eta santuago izan daitezela. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak,
eskerra Jaungoiko gure Jaunari. Egoki da, bai eta zuzen, zuri eskerrak matea. Egoki eta zuzen zu gorestea. Santu zaren aita jainkoal guztidun betierekoa. Bizitzako une eta egoera guztietan. Osasun eta gaixoaldietan. Oinaze eta pozaldietan. Zeure zerbitzari eta geure erosle den Jesusen bitartez. Jesus lur honetako bizialdian eginez bizi izan zen, eta gaitzak jotako guztiak sendatzen. Gaur ere, Samaria arronaren eginez, beren gorputzean naiz espirituan sufritzen daudenen guztiengan hurbiltzen da. Eta sendatu egiten ditu beroien zauriak. Errukiaren olioa eta itxaroparen ardoa erabilizen da gai. Zeure graziaren doai honengatik, oinazen minen gau ilunean aurkitzen garenean ere, Pasko argia sumatzen dugu, hil eta berpiztu dela zure semearengan. Horregatik, aingero eta santuekin batean, zeure aintzare goratzarrea abesten dugu hau batez kantari. Santu, santu, santua, dire guztien jaiko Jauna. Zeuduran bete dauzka, zure fiztira. Osana, zetuko Santu zera bai Jauna, eta santotasun guztiaren iturri, egitzazu bada santo gerdeuek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure Jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz kurutzera zijoala, hogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliz harturik berriz ere eskerrak manez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dela. Egizu hau nire, oreigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik Jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zure izkerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan Jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta Liz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan Jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure arpegeren argitan. Errukizak izkiguarrengu guztiok betiko bizia eritxe ezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostol santuekin eta gizalde guztietan zure dizkid izan diren santuekin. Haiekin batean gorzetzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia gizalde eta gizalde guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe, esan dezagun. Gure aita, zeruetan zera da. Santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa, egin bedi zure naia zeruan bezala, lurrean ere. Ema iguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak,
Guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu utziten taldien erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Amen. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakea gurugunotan zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorinaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet neure pakea ematen. Begira zure Elizaren sinizmenari, eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari pakea. Eman batasuna, errege bizi behizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea, beti zuekin, emaiozue alkarri pakea. Pakea zurekin. Hangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua. Hona hemen, jangoikoaren bildotxa. Hona munduko pekatuak entzen duena. Zorion txua jaunaren maira deituak. Maitagarria zara, ene Jesus, Jesus estia, guzti maitagarria, ene Jesus, bihotzaren goza, Egin dezagun otoitz. Zeure mailan janaritu gaituzu jauna, egizu misterioetan parte hartzen dugun bakoitzean, sendo dadila geure salbamenaren emaitza.
Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta bedeinkaz itzatela jangoiko alguztidunak, aitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dolcego, espes nostra salve. A te clamaros, exordes filii Eve, a te suspiramos, gementes et flentes, igna lacrimarum valle. Ella ergo, advocata nostra, illos tuos, misericordies oculos, ad nos converte. Ecce son, benedictum fructum ventris tui, nobis pos hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Eskerrik asko etorri zaten guztioi, zaindu zaitezte, eta jaune lagun, datorren asteazkenean elkar ikusten dugu. Akordatzen bali mazeate aste honetan guregatik otoitz egiten eskertuko dizuet. Egun eta aste eder bat izan dezazuela.